izan da gaiak ikusmina sortzen duela. Arratsalde denoi eta ongi etorri Naziontza taldeak antolatu duen mahainguru honetara, Euskara bidegurutzean izeneko izaldi zikloen barruan. Hasi baino lehen ohar bat. Gaurko mahainguruan Iñaki Jurrebaso parte hartu behar zuen, baina azken orduko ezusteko bat izan du Iñakik, eta beraz ezinezkoa da gaur bera hemen egotea horrekin. Bere tokian baina ordezko bikaina ekarri dugu. Carmelo Landa, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta parlamentario dira. Naziontza taldean badakigu immigrazioaren gaia, gai delikatua dela, arantzatsua, aurreiritziz eta topikoz beteta dagoelako. Alde batetik, eskuin muturreko ideologoek jarrera xenofoba sustatzen dituztelako, eta bestetik, gizarteko beste sektore batek gai hau tabu bihurtu nahi duelako. Gaurko mahainguruan, aurreiritzi guztiak kanpoan uzten saiatuko gara, eta modu ahalik eta objektibonean aztertzen immigrazioaren eta mugimendu demografikoen eragina gure hizkuntzaren bilakaeran. Argi utzi nahi dugu, gaurko mahainguruan ez dugula immigrazioaz eztabaidatuko. Guk ez dugu eztabaidatuko immigrazioa beharrezkoaren ala ez, immigrazioaren inguruan dauden topiko ez, immigrazioaren ondorioz eta bar. Guk gaur aztertu nahi duguna da immigrazioaren inpaktua baldin bada gure egoera soziolinguistikoan. Eta beraz, mahainguru honen izenburuak dioenez, immigrazioa eta euskararen arteko loturan zentratuko gara. Gure ustez, gaur egun euskalgintzak duen erronkarik handiena etorri berrien integrazio linguistikoa da. Batez ere, gure eremu euskaldunetara etortzen direnen integrazio linguistikoa. Uste dugulako toki horietan euskarak izan behar duela aniztasun guztien topagunea. Ez bailitzateke bidezkoa izango, euskaldunoi eskatzea gure hizkuntzari uko egitea elkarbizitzaren izenean. Mahainguru honetarako gaur lau gonbidatu ekarri ditugu. Jon Sarasua, Mondragon Unibertsitateko irakaslea, Xabier Ayerdi, soziologoa, eta Carmelo Landa, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle eta parlamentarioa. Eta baita, Intza Lustondo, kazetari, azpeitiarra eta guka taldeko langilea ere. Bera izango da, mahainguru honen moderatzailea. Intzak egingo digu jarraian gure hiru mahaikideen aurkezpena, eta berak zuzenduko du hurrengo minutuetako eztabaida. Intza, nahi duzunean. Arratsalde on guztioi, Josu Albero oso azaldu du gaurko solasaldiaren helburua zein izango den, eta beraz nire iluzatu gabe gure solas islariak zeintzuk diren azaltzera igaroko naiz. Hemen daukan nire ondoan batetik Carmelo Landa, bestetik Jon Sarasua eta ondoan Xabier Ayerdi. Eskerrik asko hiruroi gaurkoan gure gonbidapena onartzeagatik. Carmelo Landa, Bizkaiko Ea herrian jaio zen, historia garaikidean eta modernoan lizentziatua da, eta EHUko Gizarte eta Komunikazio Zientziaz Fakultateko irakaslea, izan da urte askoan, baita bertako dekanordea ere. Herri Batasunako Mahai Nazionaleko kidea izandakoa da, lehenik Europako Parlamentuan diputatu izan zen, eta geroago baita Eusko Legebiltzarreko parlamentaria ere. Hainbat urtean, Eusko Legebiltzarreko ordezkaria izan zen EITB-ko administrazio kontseiluan. Gainera, hainbat liburu idatzi ditu eta sarri hainbat hedabideetan kolaboratzen du. Jon Sarasua berriz, Aretxabaletan jaioa da, kazetaritza eta soziologia ikasi zituen, eta 1986an kazetaritzan doktoratu zen.
Gaur egun, Mondragon Unibertsitateko irakaslea da, Humanitate eta Hezkuntza Zientzien fakultatean zehazki. Euskalgintzan aritu da gaztetatik, bertsolaritzan lehenik, eta asko horregatik ezagutuko duzue, baina geroago baita ere euskararen inguruko hausnarketan urteak daramatza horretan. Garabide elkarteko kidea da gaur egun, eta Euskaltzaindiaren Euskaltzain orgazlea ere bai. Euskararen aholku batzordeko kidea ere bada 2014az geroztik. 2022an gainera, berak sustatzen duen Garabide elkarteak Gipuzkoako Foru Aldundiaren Antona Badia saria jaso zuen. Azken urteotan euskararen bizi berritze prozesuen inguruko lan mardula egiten ari da, eta gure hizkuntzak globalizazioaren aurrean dituen erronkei aurre egiteko estrategiak lantzen ari da. Xabier Aierdi ere bizkaitarra dugu, Zeberion jaioa. Soziologian lizentziatua da, Deustuko Unibertsitatean, eta soziologian doktorea EHU. Immigrazio gaietan, gizarte arloko kontuetan, gizarte zerbitzuetan eta bar da oso aditu, horregatik ezaguna. Ikuspegi immigrazioaren Euskal Behatokiaren sortzailea eta zuzendaria izan zen, 2003an sortu zenetik 2011ara arte. Halaber, Begirune ikerketa laborategiko zuzendaria izan zen immigrazio gaietan eta Eusko Jaurlaritzaren aholkularia ere bai, gizarte politiketako sailean. Gaur egun, Begirune Fundazioko presidentea da eta ikerketa sozial aplikatuko proiektu askotan parte hartzen ari da, batez ere immigrazio eta lotuta eta erakunde publikoetan. Beno, eta pixka bat azaldu dizuet bakoitzaren ibilbidea, naiz eta askoz gauza gehiago egin dituzten gutxi gora bera bakoitza testuinguruan kokatzeko eta orain beraiei emango dietitza seguruni baina gauza interesgarriagoak ekarri dituztela eta. Beno, hasteko eta gain, bai inguru honetan gaian kokatzen joateko iruzlari galdera berbera luzatuko dizuet. Eta nahiko nukena da bakoitzak 5 minutuan erantzuteko gai izatea. Carmelo, zurekin hasiko gara. Zure iritziz, eragina aldute mugimendu demografikoek euskararen gaur egungo egoeran eta bilakaera sozialean. Arratsaldeon da esan ezer baino lehen, ni neu ere Iñaki Iurrebaso entzuteko gogo iziz. Nengola baina haren erreleboa hartu behar izan dut, lekuko hartu dut, baina jakin lekuko barruan doan mesua neurri handi batean Iñaki Iurrebaso berarena dela, ezta? Ekarpen handia egin baititu euskararen egoeraz eta etorkizunaz. Ea lehen gurekin dugun berriro. Galdera, ea mugimendu demografikoek euskararen egoeran da bilakaeran eragin duen dudarik. Eragin handia dute mugimendu demografikoek izan dute eta badute une honetan ere, une oso esanguratsua bizi dugu momentu honetan. Demolinguistika deitzen zaio, soziolinguistika barruan harreman hori lantzen duen adarrari eta azken urteetan, azken hamarkadatan asko landu da. Zergatik, Euskal Herria herri txikia izan da eta bere gorabera historikoak historiografiak ere badu zer ikusirik eta zer esanik horretan, goraberatsua izan delako demografiaren aldetik. Oso labur esateko, baina interes handia dauka. Azken 2 mende eta erditan demografiak Euskal Herrian ipar eta hego izan duen bilakaera horren motivazioak eta horren ondorioak aztertzea. Interes handia. Lehenengo 19. mendean Euskal Herria herri txiki hau pairatu behar izan zuelako herri honek bi estaturen antolaketa herri honen gainean egina. Bestea beste Frantziar estatua eta Espainiar estatua osatu ziren da konformatu ziren gure herri txiki honen gainean. Da horrek eragin ikaragarriak izan zituen lehenengo momentutik gu izan ginen emigranteak, asko eta asko, ez da Ameriketara eta bat. Ondoren, 20. mendean, industria garatu zenean, batez ere hegoaldean, egundoko mugimendu demografikoak izan ziren. Industrializazioak
etorkinen etorrera handi bat ekarri zuen Bilbondira, Gipuzkoara ere bai gero, eta horrek eragin ikaragarriak izan zituen ekonomian, gizartean, eta hizkuntzaren egoeran. Are gehiago frankismoak egin zuen politikarekin. Eta 21. mendean berriro ere, Franco hil zen, frankismoa amaitu omen zen, baina bai Frantziar estatuak, bai Espainiar estatuak ere, mantendu egin dute, eta hor demografia ez da efektua da, baina ez kausa, mantendu egin dute jarrera bat oso nabarmena, eta jokatu egin dute eta egiten dute demografiarekin ere, bai iparraldean, bai hegoaldean, orain denborarik ez daukagu detailean sartzeko, baina gero galdeetan sartuko gara. Esango nuke laburtuz, estatu biek estaldura ideologikoa, politikoa, instituzionala ematen diotela Euskal Herriaren ordezkatze eta asimilazio prozesuari, eta Euskararen asimilazio eta desagertzeari estaldura ematen diote. Kuriosoena da, frankismo gerra egiten zion Euskarari, orain estaldura ideologikoa ematen zaio, eta ez bakarrik eskuinan aldetik, baita ere Espainiako eta Frantziako ezkerren aldetik ere. Estaldura hori benetan kezkagarria da, zeren prozesua, asimilazio prozesua jarraitzen du. Nik uste hegoaldean nabarmena da, iruzurra egin dutela, nabarmen, kasu honetan, elebitasuna aipatu dute eta ikusi dugu praktikan hori iruzur bat izan dela, eta orain etorkinekin berriro ere, gaur da eguna, non Estatu Espainiarra erabaki egiten du nola jokatu behar duen etorkinekin Euskal Herrian. Eta esango nuke, asko esatea da agian, baina nik esango nuke, Franco berak egin zuen politika errepikatzen ari dela. Beraiek, eta kasu honetan progresista omen den gobernu batek, erabakitzen du zenbat etorkin, 35.000 inguru edo, estabilizatu nahi dituen Euskal Herrian da ze baldintzatan. Kuriosoa da, baldintza horien artean ez dago inundik ere Euskara ikasteko proposamenik ere ez. Besteak beste, badaki ondo gobernuak Franco zekien bezala, etorkinak izan daitezkela, eta hala dira, Euskararen kalterako ondorioak dakartzatenak. Besteak beste esango nuke oraindik ere Franco hil zen, baina oraindik ere frankismotik heredatu ditugun elementu batzuk, besteak beste errega berak, Ertamerikara edo Egoamerikara doan bakoitzean errepikatu egiten du la madre patria, la hispanidad, alako kontuak. Gertatzen ari zaigu, ona datozen etorkin Ertamerikarrak, Egoamerikarrak hori sinistuta dutela, eta sinistuta dute ona etortzean ez dutela inolako ahalegin linguistikorik egin behar, hemen guztion madre patriaren parte garelako eta espainola badakigulako. Bueno, sarrerako hor utziko dut, denbora markatzen duelako eta respetatuko dut, beraz, momentuz hor usten dut sarreratxo. Eskerrik asko, Carmelo, zure hitzartzeagatik. Jon, zurekin jarraituko dugu. Zure ustez, mugimendu demografikoek eragina dute Euskararen egungo egoeran eta bilakaera sozialean. Bai, entzuten da. Bueno, arratsaldeon, besteko, denoi, eta gustua ematen du egia esan gaur 2026an hitzaldi batek, mahaiburu batek, overbookina sortzea, garbi dago gaiak interesa sortzen duela. Eta, zut hori ona dela, seinale ona dela. Eta zorionak, nazio bitzari, antolatzeko ekimena izateagatik. Ni hemen oso gustora, aspalditik ezagutzen du elkar, hirurok eta hori pena ez da, eskerrak peso-pesatu batek arri dugula. Baina gira Iñaki Jurrebasoren hitza hemen, ni ere parte hartzera, baina Iñaki entzutera ere banentorren, ez da. Iñaki eta Xabiak entzutera ez. Nik uste egin duzun galderaren erantzuna baiezkoa dela. Eta, nik uste danok erantzungo nukela baiezkoa, ez da, baina nik uste ñabardura askorekin egiten dugula erantzun hori,
Eta iruditzen zait honetan ere, behar da Iñaki Urrebaso izango zela hemen, galdera horri datu ez eta nolabait background handienarekin erantzuteko gaitasuna duena, ez hain zuzen ere, azken 25 urtetan edo gehiagoan euskal demolinguistika, hau da, demografia linguistikoa, populazioa eta hizkuntza gurutzatzen duen zientziaren adar hori gehien aperak landu du. Eta, demografia ez da, demolinguistika ez da gauza bat improvisatzen ibiltzekoa, da bakoitzak bere iritzi ideologiko edo politikotik begiratzekoa, jakintza bat ere bada, eta bere legerak ditu. Eta nik kezkatuta ikusten dute jakintza hori duten jendea, azken aldian, kezkatuta ikusten dut datorkigunarekin. Orduan, hori esan egin behar da. Osea, ezin dugu herri honetan debaterako beldurrez ibili, ez? Eta gaur ere ikusten dut, ez du hitz egingo migrazioaren komunigarritasunaz, hitz egingo du beldurra dago, bainontaz hitz egiteko. Beldurra dago, eta ez dut esaten nik ere ez dudanik beldurrik, eta nik gauzak argitu danik, baina ez gaude egoera sano batean, gauzei buruz hitz egiteko, hitz egin behar den bezala, ez da, elkarri salaketa ideologiko potoloak egin gabe, ez da. Gai honek, gertatzen da gai honek, badituela, aspektu etikoak, politikoak baino, uste politika baino, azpirago eta lehenik etika dago, ez da, eta etikatik sortzen dira ikuspuntu politikoak, eta gero daude gaur egun ditugun eragin ideologiko desberdinak, eta gauza asko dago, ez da. Baina ere uste blokeatuta gaudela debatitzerako orduan, elkarren markajea ikaragarri estua dela. Hainbesteraino ze, barik ezin du bada izenik esan, nik izan zaket, alakok, eta behar jakin duzu ezin da, alakok esan zidan, Xabierrek eta da, Xabierrek esaten duenan arabera, datozen urtetan nekiz badatoz, Jon, ez dauko duzer eginik, dutela goaz, baina ezin da esan alako hori zein den, ezin da esan. Ez da gulertzen, uste dut falta zeigula askatasun maila bat irabaztea gauza hori buruz hitz egiteko. Ez da nik behar bada gaur gonbidatzen dut horretaz ere zerbait esatera, badaki alako zukire gauzula buruan aurrekoan esan zenuen badaukat, gauza incendiari bat idazteko tentautan dago baina ez dakit. Osea, uste dut gauza asko esan litezken honetaz, ez da. Orduan hori batetik, ez da. Nik egia esan, abiatzen nahi, nire abia puntu etikoa badakitzen den, eta, hortik dator, ez da, gogoratu zu ere migratzailea izan zinela, ez da, Biblian aspaldi esana, zera, ez da, Ederreiarei, eta hau da, hortik datoz, eta nik uste, oinarri etiko horretatik abiatu behar dugula, gauzak pentsatzen dagoen, ez. Baina gai honetan, hain zuzen ere, UEMak, izen propiorik esan gabe, UEMak nahiko berriki, eskatu zion ziadek hori ikerketa bat egiteko, eta hori da daukagun ikerketa, lehen aipatu bidazu Carmelo, kezkatuta zaudela horrekin, daukagun ikerketa berriena, eta ziadeko normala lan oso ondo egiten du, ez? Eta egiten du hemendik 11 urterako proiektzio bat, 11 urterako Eustatek eta ematen dituen datuekin zenbat espero daiteken, zenbateko immigrazio espero daiteken, eta gure euskararen prozesuak nola dauden, eta euskararen prozesuak hemendik 11 urtera ze inpaktu jasoko duketen gauzak horrela jarraitzen badute. Hau da, prebizio horiek ezer aldatu gabe betetzen badira. Eta ondorioak txarrak dira. Oso txarrak ere direla esan dezakegu. Orduan, hitz egin izagon horretaz, batxabaz, ez da. Gure kasuan, guk euskaltzaindian, ari gara azken urtetan nolabait matrize bat eraikitzen, bereziki euskararen etorkizun ikuspegi hemendik 25 urtera, euskararen estrategia nagusiak zein izan ditezken marraztu nahirik, jende askoren parte hartzez, baina baita ere aurretik badugu diagnostikoa egiteko eredu bat o matrize bat.
Eta diagnostiko horretan, badaude indargunea, badaude ez gara katastrofistak eta zer. Baina, aipatzen ditugu, bueno, 21. mendeak ekarri dituela, berri batzuk ekarri dituela, inpakto berri batzuk. Oso goraka eta oso, bueno, indar handiz, nolabait, konbila artean, datorren edo zetorren hizkuntza biziberritze prozesu honetara. Kokatu gaitezen, guk daukagun hizkuntza biziberritzen prozesu hau, azken 60 urtetan egin duguna munduan oso bakana da, oso bitxia da, bai? Munduan ez dago azken 60 urtetan estatu propiorik izan gabe, hizkuntzaren galbidea frenatu eta alderantzikatu duen kasuak munduan ia ez da. Eta dauden bat edo bi, gu baino, norbait egoera errezagotik, katalana, eta hizkuntza latino bat izan dira. Orduan, oso prozesu berezia egin dugu, eta prozesu horrek izan ditu kontakizu batzuk, energia batzuk, eta oraindik prozesu horretan daude. Prozesu horrei, 20. mendean, etorri zaizkio, datu edo inpaktu berri batzuk. Gizarte aldaketa, ez dira sartuko, baina hortaz aritua hau da, gizarte aldaketa, harremanak, balioak eta hainbat gauza. Bigarrena, teknologia aldaketaren fragmentazioak dakarretan kaldera berriak, gizarte fragmentatuago batean, zailagoa da guia bezalako komunitatea internet egitea. Eta horiek etorri dira, Carmelo asko aipatu, beti bizitza osoan segura asko aipatu dituen betiko ezintasunen gainera. Ez daukagu estatu bat, lurralde zatikatu daukagu, eta linguistika gure kontrakoa, ez gara gehiengoa, eta ordu, betiko hiru ezintasun horien gainera etorri dira bi zaintasun horiek gehi hirugarrena, eta hirugarrena da migrazio prozesu herriak, garren mendeak ekarri dizkiguna. Ordu, hori datu dira. Galdera da zer egin, ez da? Eta zer egin horretan, nik uste ditugula bi gai arlo handi, bat errezagoa, oso zaila baina errezagoa, eta bestea, gauden egoera politikoan, zailagoa. Bat, eta potoloena litzateke, eta nik aitortzen dut hemen, inor gutxi dakiela asko eta nik ere ez dakiela asko gai hori erantzuteko, ez? Baina, izango litzateke, ausardi handiz esan da, zer diseinu demografiko egin nahi dugun herri honetan. Hau esateatik ja, torri ditezke, milaka tuit esan ez. Ez naki zer zara! Eta, ze diseinu, ze planteamendu demografiko egin dezakegu daran artean, herri honen, etorkizunera begira, kontutan eukita, herri moduan ditugun desafio eta aspirazio, biak esaten du, desafio eta aspirazio, existentzialak, kulturalak, politikoak, ekonomikoak, sozialak. Ikuspuntu jakina, inklusio batetik eta nik lehen ez dut esan, nire bizitzare erdia, beste herrietako jendearekin lan egiten pasa dut eta pasatzen dut, eta ilusioa egiten dit hemen kanpokoak nirekin batera ikustea. Ez da planteamendu esklusioa, baina esaten dut, herri bezala, galdetu berri honen gola, liburuari, zer diseinu demografiko honek. Zer gertatzen da, edozein estatu egiten duela bere diseinu demografikoa. Baina guk ezin dugu. Eta hemen, esan behar dago baita ere, ez da, hortan nik flojo ikusten dut gure klase politikoa. Gure klase politikoa ez da usartzen, orain, segurazko nik bota dudan esaldi xume hori, esatera. Ez ezkerra bertzalea, ez PNV, ez da usartzen. Eta ez, nolabait beste indarrak ere, ez da. Jakina, gero, rebajatu darko dugu, ez dugu pentsatuko diseinatu litekenik nahi dan bezala, eta baina edozein estatu diseinatu egiten bere migrazio politika guk ezin dugu egin, ez da. Beraz, gai potoloa da, baina hor guz dezagun momentuz aparkatuta dakidalako gaurko gaia ez dela. Eta bestea da, edozein kasutan egiten dugun diseinua egiten dugularik ere, eta segurazko egingo ez dugun diseinua egingo ez dugunez, hemen ditugunez etorria, eta hemen
izango ditugunez gutxi edo gehiago etorkinak, bigarren galdera hori da, populazio sektore horiek euskararen biziberritze prozesura hurbiltzeko eta hortan parte aktibo izateko ze bide jarriko ditugu. Eta nik hemen asko aurreatzea espada, nik titular moduan esango nuke etorkinen harrera linguistikoa egiten duguna baino askoz hobeto eta sistematikoago egin beharko genukela eta horretarako baliabideak baditugula. Eta ez gara da oro har etxekoranak ondo egiten. Eskerrik asko, Jon. Xabier luzatuko diogu hitza orain. Xabier, zure ustez, mugimendu demografikoek eragina dute euskaran eta euskararen bilakaera sozialan. Mugimendu demografikoek eragina dute guztian, izango dut. Azken finean, elementurik importantena hemen demografia da. Demografia da, eta azken finean badago demograforiko berena estatuan, Julio Pérez Díaz, honek esaten du, bakarrik daukagu arazo demografiko bat, eta da demografo gitxi dagoela. Eta batez be propagandista asko. Eta nolabait erreflexioak egiten direla, beste toki batzuetatik. Orduan, demografia da, kotoiaren froga. Demografia garbira pasatzen du gizarteak egiten duena. Zuntin jozu, ze diseinu demografiko egin behar dugu. Diseinu demografikoa egunero egiten dugu. Hau da, planteatu daiteke politikoki egitea diseinu demografiko bat, ezta? Baina egunero egiten dugu. Eta egunero egiten dugu, egunero autuak hartzen ditugu. Eta orduan kontua da, ze gizartetan gauden. Eta nortzut iran gaur egungo euskaldunak. Eta gaur egungo euskaldunek zen nolako autuak egiten dituzten euren bizitzan. Ze azken finean, hemen eskatuta gaude eta nik gorrotatzen dudan rotulo bat da erronka demografikoa. Erronka demografikoa hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu ia zelan etkari daitezken umeak mundu honetara euskaldun eta bertsalak izango direnak. Eta hori da pentsatzen ari garena. Eta bitartean beste prozesu bat dago, oso gastatzua, eta da, hemen agureok, astiro, gero eta hobeto bizi garela eta gorratzen bazela, eta gero eta jente gehiago dagoela. Eta orduan, hori dira benetako prozesu demografikoak. Orduan, hortik abiatuta eragina dauka, baina eragina dauka baita bertako immigrazioak, hau da gure gizarteko immigrazio sozialak, zeren, azken finean, euskarari ez dio erreparatzen. Hau da, immigrazioari leporatu geniezaioke egoeraren kausagile modura bertakoak egiten ez dugunarekin. Eta horri ondo nortu behar dugu. Ondo nortu behar dugu jakiteko nola goazen. Nik zenbaki batzuk bota ditut inoiz, baina nik uste gertagarriak izan daitezkela, naiz eta inork ezin duen esan zer gertatuko da. Ez dakigu, produzio munduan zer gertatuko da, inork ez daki lan ere zelakoa izango den 25 urte barru. Dakiguna da, 25 urte barru baby boom guztia desagertu egingo dela. Edo 30 urtean baby boom guztia desagertu egingo dela. Eta orduan asko gara desagertuko garenok. Asko gara eta gainera volumena oso handian, ezta? Eta gainera, momenturen batean zainduak izan beharko dugula. Eta zainketa hori egiteko, behar bada izango dira politikak planteatzen direnak aderde horrela, ez da? Baina zainketa antolatu egin behar da, norbaitek antolatu behar du. Gutxienez beste 200 edo 250.000 emakume berri etorriko da Latinoamerikatik hurrengo 25 urteotan. Orduan, hori, behar bada okertu egingo naiz. Eta izan daitezke 180 edo 150.
Baina nolabait hor ditugu erronka sozial batzuk. Orduan, immigrazioa hitz egin behar da, hitz egin gura badugu euskararen inguruan. Zeganera beste bidatu dagoz bota behar direnak. Hau da, oso importanteak, 25 urte eta 40 urte tartean, jendea adin horrekan etortzen da, zebatez belanera etortzen da, ezta? 3 pertsonatik bat atzerrian jaioa da, dagoeneko. Eta horrek suposatzen du, gero, jaiotzen direnetatik, oso bitxi jaiotzen da, erkidegoan jendea, 13.000 ez da heltzen, behibibuneko garaian 42, 50, 45, ez da, inoiz, orain 13.000 eta hor gagoz nolabait geratuta, ez da, eren batek 10 atzerretara dauka. Eta 10 urte barru izango da, erdia. Orduan, hor hori datu, nolabait izateko importante modura eta kokatzeko. Gero, eskoletatik bakarrik pasatzen da kasuriko berenean, 13 bat. Hau da, 6 bat bertan sortua, eta 7, eta 7, familiak alduenean reagrupazioaren bidez. Orduan, hori da kontestua, eta kontestu niri eman behar zaio, nolabaiteko analizi realista bat. Erronka demografikoa planteatzen pentsatu, bertako jendeak semea hori izango dituela, hobe da horretan dirurik ez gastatzea. Instituzio guztia dagoz, hori gainera, hori da beste gertatzen zaigun beste gauza bat. Erronka demografikoa zaitzek egiten da, eta udalerri bakoitzean, diputazio bakoitzean, gobernu bakoitzean, egiten da txosten bat. Eta, klaro, txosten horretan, beti porrusaldaren osakinak sartzen badituzu porrusalda ateratzen zaizu. Eta ezin duzuna osakin horiekin pentsatu garabantzuak aterako direla. Ezta? Azken finean, erronka demografikoaz eta horrelako kontu ez hitz egitea, denbora alperrik altzea da, zegoen behar duguna da, gizartearen osaera soziokulturalaren analizia egin. Eta euskaldunok gara. Azken finean, mundu honetan, eta Gipuzkoarrak are gehiago, euskaldunok gara, behar bada munduan dagoen gizarte progresistena, gauza honetarako eta gauza txarretarako. Horda momentu zorizten dut. Eskerrik asko Iruro egin zuen hitzartzeagatik. Orain galdera individualak egingo dizkizue, baina kasu honetan bakoitzari ezberdina. Orain ere saiatu zaitezte 5 minutu inguruan erantzuten. Pasatu egin ez, eta? Bueno, pixka pasatu zarete, baina oraindik barkatuko dizuet, gero bestela hasiko naiz. Carmelo, zurekin hasiko naiz, orain ere. Zure ustez, zer baldintza bete behar dira, atzerritik pertsona bat eremu euskaldun batera etortzen denean, eta ez euskara, ez erdara, ez dakizkienean, haren aukera euskara izan dadin. Galdera ona da, baina jakina ja debatean hasi gaitezke. Galdera honek aurrikusten duena edo aurrezkatzen duena da guk geuk ahalmena izatea, edo Ionek sugeritu duen moduan demografiaren diseinua egiteko, edota Xabierren hitzekin esan da, dagoen errealitate soziologikoan eragin izateko, orain ez daukaguna neurri handi batean. Egunotan ikusi dugu Madrileko gobernuak erabakitzen duela ze politika demografiko egingo duen hemen etorkinekin, Xabier. Hori da, bai. Bueno, orduan, zebatean sartzen gara. Kontua da, galdera zehatza, ze baldintza bete behar dira. Begira, nik uste galdera honek 2 maila aztertzea eskatzen digula. 2 dimensio dauzka gutxienez. Lehenengo da, etorkina badator Azpeitira adibidez, eta jarrera personal bat hartu behar du. Egoera baldintzatuta, baina jarrera bat, ezta? Beraz,
bere etorkin horren, da bere familiaren erabakia dago. Zer ikasi behar dut Azpeitian euskara edo espainola, kasu askotan badakidana. Ze la madre patria eta hori dara esan duguna, ez da? Claro, orduan, ze baldintza beharko genuke hipotetikoan, Azpeitiara datorren etorkin horrek erabaki dezan, demagun ez dakiela gaztelera ere, euskara ere ez, erabaki dezan euskara hautatzea lehen hizkuntza, ikasi behar duen lehen hizkuntza bezala. Argi hitz egin dezagun. Etorkin horrek beharko luke konstatatu beharrezkoa dela, berentzat euskara. Hau da, Azpeitian ezingo dela bizi euskara espadaki. Beraz, euskara beharrezkoa kontsideratu behar du etorkin horrek. Da bigarrena, Jonek lehen aipatu du, zehaztu beharko genuke. Etorkin horrek aurkitu behar du bide bat, hau da, harrera egoki bat eman behar zaio, euskara ikasteko, integratzeko Azpeitian, ez bakarri lanean, bai bizitza sozialean eta harreman hori izateko. Beraz, hor dago dimensio bat. Personala, esango nuke. Nola askotan, gai hau, modu esklusiboan, ia tratatu nahi izaten den, eskubide, giza eskubide eta eskubide mailan, etorkin horrek ere, erabaki personal bat hartu beharko luke, baina bi baldintza horiek behar ditu. Eta beste dimensioa dago maila kolektiboan. Hau da, benetako galdera nire uste sakonean dagoena da, ze baldintza sortu behar ditugu euskara, eta ez espainera edo frantsesa, euskara bera bihur dadin lehen hizkuntza eremu euskaldunetan behintzat, Azpeiti baten. Ze neurri hartu behar dugu euskara bihur dadin populazioaren gehienak dakiguna hemen eta nahi dugun bezala lehen hizkuntza. Claro, pentsa hori lortzen badugu datorren etorkinak, ja izango ditu emanda bi baldintza personalak, euskararen beharra eta bide bat. Ze baldintza behar dugu hori lortzeko, nik uste hor da hola fondoko arazoa. Euskara lehen hizkuntza bihurtzea Azpeitian legitimoa da? Bai. Lehen hizkuntza bihurtu nahi izatea Euskal Herrian legitimoa da? Nire ustez bai. Linguizidio prozesu baten, argi baten ondoren, da hori historian detailatu egin dezakegu gaur egun, inkluso genozidio prozesu, genozidio kulturala, eta ez bakarrik kulturala, prozesu historiko baten ondoren, Euskal Herria legitimazioa dauka aspirazio hori izateko, euskara bihurtu hizkuntza nagusia. Claro, ze baldintza behar dugu, berriro itzultzen gara lehengo gaira. Ez da esatea errealitatea hau da, kontua da, errealitate hau nola irauli daiteke. Nola lor daitezke helburu legitimoak errealitate hau irauliz. Nik uste legitimoa da eta are gehiago. Beharrezkoa da jarrera hori. Zeren beste alternatiba, eta horretan bat gatoz dirudinez hirurok eta egiten diren azterketa hori ematen dute, ziadekokoa benetan larria da, hola da. Beste alternatiba da euskara desagertzea, eta euskal nazioa desagertzea. Eta norbaite pentsatu du ze ondorio historiko, psikologiko, personal da kolektibo izan dezaken horrek. Ordan, hor dago asuntoa. Posiblea da, zilegi da politika zehaz bat egitea oraingo egoeran eta etorkinak barne ekuazioa barruan sartuta posiblea da arnasgune konkretu batzutan hasteko eta gero eskualdetan da behar bada Euskal Herri osoan helburu hori errealitate bihurtzen hastea.
modu gradualean, eta ze behar da horretarako. Nik uste maila horretan kokatu beharko genukela kontua, errealistak izan da. Ze errealismoa dakar, ifrentzua. Euskara desagertu, 35 urtetan, da Euskal Herria nazio bezala ezabatu. Bide horretan omengoaz, errealitateari begiratuz bakarrik gelditzen bagara. Orduan, gero, hor konsiderazio batzu daude, denbora mugatua daukat, baina hizkuntza ez da gizabanakoaren autua. Hizkuntza definizioz izaera komunitario duen errealitate bada. Hizkuntza euskara bera, komunitate baten ezaugarria ditu, eta nik uste simplifikazio gehiagizkoa egiten dugula azken aldian euskararen egoeraz mintzatzen garenean. Euskararen egoeraz mintzatzeko euskal kultura sistemaren gabeziez hitz egin behar dugu. Euskarak garatu dadin, ez du bakarrik behar hezkuntzan ikasia izatea, hori izan da gure akatza. Aipatu digute elebitasuna, inoiz betez dena, eta gero esan digute, eskola guztietan euskara ikasi, bale. Ez da nahikoa. Euskara bizi behar du euskal kultura polisistema oso bat. Eta hori kendu, ukatu, zentzuratu eta moztu egiten digute. Hitz egin dezagun seriotan. Hitz egin dezagun serio. Eta hemen egia da, eta ideia honekin hor utziko du debatea, egia da, estatu biek jarraitu egiten dutela asimilazio politikarekin, hau da, euskara desagertaraztea beraientzat on da, argita garbi, on da, zergaitik, unibertsala daukatelako gaztelera batek eta frantsesa besteak. Eta hori on konsideratzen dute, eta euskal alderdi abertzaleek filosofia horretan bat eginda datoz. Hau ere esan behar du. Euskal alderdi abertzaleek ez daukate estrategia bat esan dudan helburu horiek betetzeko. Beraz, korrontean doaz, Xabierrek aipatu duen errealitate soziologiko horretan harrapaturi doaz, eta neurri handi batean onartu egiten dute. Hemen korrika eginda, maituko dut, korrika eginda 3 egunetara gertatzen zaigu gure lotsarako alderdi abertzale horietako buruzagi batzuk egiten dute elkarrizketa politiko sakon bat euskal egunkari batean gaztelera utzez. Hau da, adibide bat baino ez da, Gaztelera esan nahi da, gaztelera izatea politika serio egiteko hizkuntza naturaltzat hartzen dute hemen bertan eta egunkari abertzale baten. Hori da egoera. Hortik aurrera jokatu beharko dugu ez itxaroten zer gertatzen den, baizik eta subjektu kolektibo bihurtzen. Eskerrik asko, Jon, orain zure egingo dizu galdera, mesedez saiatu laburragoak izaten, ze bestela amaieran eztabaidako denbora gabe geldituko gara. Jon, zure ustez, Euskal Herriko eremu euskaldun batera etortzen denean pertsona erdaldun bat, nola erakarri behar dugu pertsona hori euskarara? Seduzitza eta liburtzea izan daiteke aukera bat, baina hori bakarrik nahikoa alda, ala benetako hizkuntz politikak aplikatu behar dira. Zer uste duzu? Bai, nik uste, bigarren interbentzioan tonu pragmatikoa banareko naizela. Lehenbizikoan kokatu nahi nuen, gai batzuk, markoa zabalago kokatu nahi nuen eta urtut gai batzuk pendiente ditugula. Baina horrek ez du esan nahi, ahazteaz etorren bat jokatzen. Eta daukaguna, segura asko diseinu bat egiteko batetik tresna gutxi daukagu, eta gainera momentu enten politikoki eta ideologikoki badago lako blokeo bat, inork ez du argazki korrektutik mugitu nahi, eta nik uste pensatu beharko nukela,
planteamendu demografikoan ere, eta behar da, hasi behar da maila intelektualetik, eta horako maila inguruetan, eta hasi behar da gauzatzu buelta ematen, ezta? Baina, bigarren galderak ekartzen dau pragmatismora, eta hori da, azkenean egin behar duguna, ezta? Eta guztu galdera interesgarria da, eta alde askotatu edukatu, ezta? Kontua etortzen denean gure herrietara, etorkin hori, gure ez daudela antolatuta harrera linguistikoa behar bezala egiteko. Ia da, harrera linguistikoak izan behar dela, harrera politika integralago baten parte. Ez da bakarrik harrera linguistikoa, eta egia da, azkenean jende horrek bestelako ezaugarri eta bestelako egoera asko dituela eta hizkuntza ez dela haientzat lehentasuna ez. Baina, momentu honetan daukagun harrera batetik nahiko deskoordinatua da. Gero bestetik ez dago komunitatearen edo gizarte zibilaren papera ez dauka ondo integratuta. Ez daukagu ere nolabait esan da zonifikatuta, hau ez da oso politiko euskaldunontzat, Nafarroara begira, baina ez daukagu, ez da, errealitate soziolinguistiko desberdinetan ondo antolatuta. Eta uste dut, bai, baditugula aukerak egiteko askoz zeharkatzaileagoa izango da politika bat, pertsona horrekin. Hau da, migrazioaren harrera linguistikoak egon behar du txertatuta migrazioaren harrera integral baten barruan. Pragmatikoa izan behar du, persona horren beharrak ezagutu behar dira. Eta ez du euskara ikasiko maitasunagatik ikasiko du, ikusten baldin badu, zertarako praktikoa zaiola, nahiz eta simbolikoki izan, baina izan simbolikoa ere sartzen da, nik uste, kasu batzutan arlo pragmatikoan, ez da. Gero, uste dut, udalek izan behar dutela erdigune, baina herrietako gizarte zibila, herrietako gizarte zibila antolatua, komunitate euskaldun antolatuak ere, izan behar dago paper protagonista bat, ez da. Uste dut baita hezkuntzak gertu duen behar duela, hezkuntza askotan gehiegi eskatzen diogu, baina hezkuntza funtseskoa da, eta hemen badaude ni baino gehiagoak egitenak hortaz, ikusten dut aurrean nire fakultateko lankideak, eta ze konplexutasun datorren baita ere, momentutan euskal hezkuntzara gai hori dela eta, baina hor badugu nolabait esan da, ez da, baliabide sorta bat, eta behar bada hezkuntzaren lotu liteke gurasoen klaseekin, gurasoak erakartzearekin, eta hor, ez. Gero uste du, sektore espezifikoak badutela garrantzia direz, pertsona hori posible da izatea, segurazko, Xabierrek esan duen, zaintza da datorren emakume eta gainera Latinoamerikarra, gehien bat, ez. Edo eta, beste gauza, aukera asko dauden, ez da, baina, ostalaritzara, datorren, bi gauza tipiko batzen gara, ez da. Ezin dugu egin, ostalaritzarekin sektore harrera sistematikoago bat. Esatea jartzea, ostalaritzan, bat maila, bi maila, hiru maila, o bi maila adibidez, ez. Eta esatea, bi maila, 40 orduko ikastaro batekin badukazu bat maila. Hau da, zurito bat, bai, mesede, eskarrik asko. Ez, bueno, hau da, sektore politikak egin ditzakegula eta eske gure tresna guztiak ditugula, jaurlaritza dago, diputazioa ditugu, udalan ditugu honekin motibatuta, eta leku askotan herri gintzako jende daukago, ez. Beraz, askoz gehiago egin dezakegu, edo hobeto egin dezakegu egiten duguna baina. Segurazko esan dudan honetan, gauzarik konplexuena hezkuntza. Hezkuntza bestela ere, badituen hezkuntza ez ezagutazko, ezkutan ere, gure euskaltzale sutsuak gara eta dana angelu bat ikustuko joera dugu. Hezkuntzak bere bestela ere baditu, bere arazoa, ez da? Hizkuntza batekin datorren pertsona bat, 12 urtekin murgiltzen badugu hezkuntza eredu batean, eta barrotun, beste alde horretan ere badula oso argudio importanteak kontuan hartzeko. Orduan, ez dut ustenik, ez dut egin nahi diskurso edo ostaile bat edo ez da listoia oso goian jartzen duena edo ezin lehen aipatu duan bezala ez da diseinu demografikoa bezalako hitz handiak hor bukatzen den diskurso bat, ez baizik eta gauza egin dezakegun gauzak izendatzea.
baditu erakundeak, badago behintzat borondate latente bat, badago gizarte zibil bat oraindik gauza hauekin motibatua dena eta biziki dagoena. Gauzak hobetoxeago egiten hasi gaitezkela. Beti ere mespretsatu gabe egiten dena, badakidelako herri askotan egiten dela, eta jende asko, betera buruari 1000 buelta ematen, eta praktikari 1000 buelta ematen, hezkuntzan eta gai honi hiltzen. Xabian, zuretzako ere honi lotutako galdera. Zure ustez, Euskal Administrazioak nahikoa egiten aldu atzerritik datozen horiek Euskara ikas dezaten, ala gehiago egin dezake? Askoz gehiago egin dezake, eta askoz gehiago egin behar du. Ezken ikustu zoritxarrez oroak, guko lan liburu eskabat atera dugu, immigrazio gustua, Espainia gustua titulu hartuta, jende asko bitze egiten du immigrazioaz, baina gero ez du seriotan hartzen. Eta ni harritzen batez beharrituta nago, bazakia aspertuta nago, idazten behar rala honeri benetan seriotan hartzea, baina gaur ere ez seriotan hartzea. Zuk badakizu 100.000 lanpostu beharko dituzula eremu industrialean, eta zaintzarako emakumea padagoz, eta barriro sartzen gara heteropatriarkalitatean da gainontzeko faktore guztietan, gaur egun ez daukazu langile prestaturik munduan importatzeko moduan. Ez daukazu, ez da existitzen. Orduan agertzen zaizu Confebask, 4 hilabetero, 5 hilabetero, esan ez ez dugu aurkitzen jenderik FP-arekin. Claro, eta zergatik ez duzu prestatzen. Honelako ereduak inventatuta dagoz duela 100 urte, 200 urte, non enpresetan, enpresak eskola bat zeukan eta jendea prestatzen zuen. Eta bide batez, sozializatu egiten zuen, eta begiratu ezazu zen nolako lan egin litekeen sozializatzen Euskadin, dakien jendeak mutiko bat hartuta. Eta neskatu bat hartuta, eta esateko benga nire pintze hemen pinpon. Ze, klaro, nik denbora oso gitxi daukagu, eta ezin dramatizatu behar beste, ezta? Baina, azken finean, hemen administrazioak askoz gehiago egin behar du, eta oraindik ez dauka politika bat horretaz. Hizkuntza politika zailak ez dauka honetaz erreflexiorik egin da. Bilboko udalak ez du oraindik plan bat egin, eta gainontzeko udaletan, imaginatzen dut gutxi, euskara arloak sekula ez du egin immigrazioarentzako plan bat, esate baterako zer egin arratzaldetan, gerazkanpoko ekitaldiekin, edo ekimenekin. Orduan, harritu egiten zara ze azken finean ez da seriotan hartu, eta orain heldu gara sok egoera batera. Eta azken finean sok egoera batean gagoz. Eta nik uste dut sok egoera baliatu egin behar dugula. Eta horretan bat nator Jonekin, sok hau, egoera baliatu egin behar dugu begiratzeko ia nola sortzen dugun mugimendu bat, sok honi, batez be, geuk ere erantzun bat emateko erantzun kolektibo bat. Eta nolabait, elkarrekin lan eginda, zelan hemen egin litezkeen benetako programak, eta benetako laguntzak. Zaitasunak asko dira. Bat, ezin da izan, ez integrazio, ez kohesio hizkuntza, hizkuntza hori minoritarioa denean eremu batean. Azpeitia beste kasu bat da. Azpeitian, agian eta uema, territorioan, azken finean, hor gehiengo bat daukazu euskalduna, eta orduan euskara bizi egiten du kalean, euskara entzun egiten du kalean, euskaraz eukingo ditu referentzia gehienak neskaldutiko batek. Eta gurasoek ere esan dute, beste hizkuntza bat dago. Eta hor beste egoera bat da. Baina pentsatu behar duguna da, batez be, gure eremu geografiko gehienean ez da hori dagoen errealidade linguistikoa. Azken finean hizkuntzak ikasten dira entzunez. Eta ikasten dira koertzio inbizibleaz. Hau da, behartuta zaudelako.
Orduan, bi elementu horiek ez ditugun moduan, egin behar duguna da territorializazioa, zonifikazioa, egun nahi dugun moduan, egin dadila ikerkuntza serioa, ikoez daitela ia funtzionalitate, hizkuntza funtzionalak nola sor litezkeen egoera ezberdinetarako, baina ezin duguna pentsatu da lengo eskema. Hau da, horren etorriko da, pertsona bat, bertazko askok egin ez duela egitera. Eta da, 5 urtez euskera ikasten egon, lana abandonatuta titulu ateratzeko. Ez, behar da, denok egin behar dugu erreflexio ikeragarri bat esateko. Eta zentzuk dira hemen gutxieneko, ez dakit, kualifikazioak behar direna komunikazioa bermatzeko eta horreriekin. Aipatu duzu xok egoera batean gaudela eta orain horri buruz galdetuko dizuet, hor dauzkagulako seadeko poemaren enkargu zuela hilabete batzuk egin zuen ikerketa baten emaitza. Eta ikerketa honek esaten duenez, erritmo honetan jarraitzen badugu, mugimendu demografikoek horrela jarraitzen baldin badute, 10 urtean ez du euskarak arnaskunerik izango. Eta, gauza jakina da hori euskararen biziraupenerako oso datu tristea dela. Zer egin dezakegu egoera hori saiesteko? Orain utziko dizuet elkarri erantzuten, nahi duzuen eran hartzen hitza, baina 15 minutuan erantzuten saiatuko gara. 15 minutuan dalona. Oso interesgarria baina esaten ari zaretena, da, galdera bat eliminatu dut, beste bat kendu beharra dut ere kenduko dut, nasa hitz egin. Bai, galdera potoloa da, ez da. Bizkat, 25 urteko bizio horretan, hemenik 25 urtera non egon nahiko genuken eta non egon nahi dugun, uste dut nahiko bizio aldi berean aspirazio duna eta pragmatikoa dela. Azteko, badakigu, zer batzuk, burua daukatela handik, etengabe, ezagutza universala eta gure planteatzen dugun bizio horretan ezagutza universalera lurralde batzutan iristea bada, bigarren mailako helburu bat izan daiteke, egoki bat. Baina nolabait hemendik eta 25 urtera planteatzen dugun helburu nagusia da euskal hiztun osoen nukleoa sendotzea. Hemendik 25 urtera etorri daiteken zerbait berri horretarako indartsuago egoteko orain gaudela baino. Eta bada, helburu pragmatiko xamar bat, ez da, Euskal Herri Euskal hemendik 25 urtera, eta izan da, ez da, gure komunitatea gauza batzutan oso voluntarista eta barraz. Ordu, helburu pragmatiko horrek baita ere noski behar du, eta zilegi da, hainbat lurraldetan, ahalik eta ezagutzaren universalizazio handienera iristea. Baina, nolabait estrategi horretan, irudikatzen ari garena batetik lan eremuan egin behar dela jauzi hondi bat, eta hori posible da, eta esan baditugu. Lan eremua izateko gune bat, gune formala da, baina formal ez publiko baizik eta nolai formal pribatua, ez da. Lan eremuan jauzi handia daukagu emateko, oraindik ere gehien bat, erderaz egiten da, eta ez du esaten lan euskaraz egitea, baizik eta oroa, generalizatzea, Euskal Herriko enpresa gehienetan, hizkuntza kudeatzeko plan. Eta hor, Euskararen presentzia azkorra ematen joatea. Bestetik, aisialdi antolatua funtsezkoa dena baita ere. Aisialdi antolatua futbola, kirola eta eskolatik kanpo dagoen guzti hori. Beste bat, hezkuntzan, hemen ez izateko, baina hezkuntzarako ere badaude proposamen batzuk, eta edabide sistema dago gertuko informazioa bintzat hor Euskararen lidergo hartzea. Gure intuizioa, gure analizia da, sistema horrek, orain arte egiten dara baino gehiago, etorkina ere jarriko duela euskararekin kontaktua. Tokatuko zaiolako eta sistema errazagoak egongo direlako euskarara hurbiltzeko guzti hori ondo egiten badugu. Uste hori dara egin dezakegu gauzetako bat. Eta bestea da, eta nik honetan UEMako azken aldiko diskursoarekin oso bat egiten dut, eta esatea, hau euskararen politika ezin dugu lurralde osoan aplikatu modu berean. Goazen indartsu daukaguna zaintzera, eta zentzu horretan, UEMA territorioan
politika berezia, politika integral bat behar dugula, arnasgunen politika integral bat, arnasgune izateari eusteko eta inkluso areagoz. Eta hor, aipatzen ditugun gauza hauek, lan eremuarena, hezkuntzarena, aisialdi antolatuarena, hedabideena eta bat, askoz modu dentsoagoan egin behar ditugula. Eta guztot hori horren iritsi gaitezke. Eta gainera esango nuke beste gauza bat. Honen aldekotasuna egon liteke Euskal Herriko kultura politiko desberdin. Eta ez bakarrik abertzale. Orduan, nik uste, gauza asko dago esateko, nik uste dut hortik pista batzuk dago. Hortik edo. Nik holan zetasunetan da Ilonek egiten duen dudan hainbeste sakondu duen modernako kontuetan, beti hizkuntza aztertu izan dut probabilitateen barren, ezta? Zer probabilidade dago hemen aurrera egitea, eta zen batez dauden kontestuen arabera. Niri bururatzen zaizkit hiru lau pausu eman bateela. Bat, ikerkuntza diodanean da Iñakik egin badu ikerketa sendo bat. Eta Iñakik hor katalogatu bat ditu hainbat prozesu. Eta prozesu horiek zelan batzuk kontrarrestatu daitezkeen, beste batzuk indartu nola, azken finean horren inguruan eztabaidatu daitela. Hau da, erreferentzia bat hartuta, esan beharrekoan nik, lehenengo, hori diskutigarria da, klaro, diskutigarria den moduan diskutitu dezagun, eta benetan sartu betezen. Orduan lehenengo eta behin, ikerkuntza referentzia hartu, eta itzegin behar dutenek eta dakitenek itzegin dezatela. Eta horren arabera, egin ditzatela, egin behar dituzten estrategiak. Ez da, hori lehenengo eta behin. Bi, maila sozialean, bi prozesu dagoz, momentu honetan, konkurrenteak direnak eta oso importanteak. Eta da, zenbait jende euskaldun jantzia, kapital sozial, kultural eta ekonomiko handikoa jubilatzen ari da, eta hortik antolatu mentoria orokor bat Euskal Herrian, non lagundu diezaieketen eskolumei bat etxeko lanak egiten, bi ikasten eta estimulatzen, eta bide batez euskera irakasten ere. Eta nik uste dut horrek eskatzen duela mugimendu erraldoi bat, baina norbaitek pilotatu beharko du horrelako zerbait. Ze posible da, ze jubilatzen ari da jende mordo bat, asko dakienak, posizio ona daukanak, eta mundu laboralerako ere estrategikoa izan daitekeena. Ze agenda dauka. Hori bigarrena. Eta hirugarrena, hezkuntza sistema goitik bera realizatu behar dugu. Ezin dugu menu bakarra ipini Euskadiko lurralde guztietarako. Ezin dugu menu bakarra ipini ez bakarrikin etorkinekin, Ezin dugu menu bakarra ipini klase sozial ezberdinentzako. Azken finean, momentu honetan, ari gara sektore oso potente ekonomiko eta kultural baten eredua inposatzen ari gatzaizkio, dinamika hori jarraitu ezin duen jende askori. Hala, edukietan nola hizkuntzan. 12 urteko datorren bati ezin diozu sartu murgiltze prozesu batean, edo erabakitzen ari zara pertsona hori porrotera joango da. Orduan, hor, inoiz baino ikaslego gutxiago dago, lehen besteko irakasle dagoz, aurrekontua gastatu egin behar da, zen norbaite jainagari eman dio dirua targo erosteko. Honetan ere gastatu da dila. Eta inbertsioa egin da dila. Eta gero Jonek esan duena, hemen badagoz kultura politikoak bat jarri behar dutenak adoz gauza guzti honetan. Baina hezkuntza sistema ere errealizatu egin behar da goitik dela. Zertarako daukazu hezkuntza sistema bat eta modelo bat
gero impraktikablea dena lurraldearen zonalde askotan. Zerbait gaitu nahi duzu, Carmelo? Bai, eskerrik asko. Bueno, animatu nago apur bat Xabierrek jubilatuen aktibazioaren alde hitz egin duelako. Nik egia esango dizut, Xabier, ez dut itxaroten egoteko asmorik, ikusten duzunez nahiko aktibatuta nago, eta uste dut, natura bere bidea darama eta batzutan golpe gogorrak ematen dizkigu, Ramon Zailloren kasua adibidez, baina horre onda, amaiera ez da. Eta hori hola da. Bueno, ez dut horretan gaur Iurrebasoren papera egitea tokatu zaidanez, ez dut horretan gehiago insistutuko. Baina, biztan da hemen, hasi gara problematika planteatzen, arazoak mahai gainera ekartzen, da orain gabiltza soluzio bideen atalean, nik uste batzuk ari direla apuntatzen, da ni poste naiz, egia esateko itxaroten nengoen, Jon Sarasuak noiz aipatuko zuen gizarte zibilaren organizazio maila hori. Nik uste dut ezinbestekoa dela, eta are gehiago Jon, uste dut seinale batzuk daudela gizarte zibila hori egin nahian ari dela. Korrikaren azken edizioa horren adibide bat da, eta ez bakarra. Hor dago mobilizazio maila, epaitegietatik egiten diren erasoaldien aurka, eta hainbat adibide orduan behar du hori. Gizarte zibil antolatua eta presio positibo bat egiteko. Presioa egin behar dela. Eta helburu batzuk lorgarriak izan daitezke. Helburu batzuk txikiak edo esain txikiak. Nik uste etorkinen gaineko, hau da, demografiaren, emigrazioaren gaineko ahalmena lortu behar dugula. Ez da onargarria altura hauetan, 2026 urtean orain gertatzen ari dena. Eta bidaltzen digute horrela milaka eta milaka etorkin baldintzari gabe, eta hori ez da onargarria. Bai, ez dut amaitu. Beraz, etorkinen politika ahalmena. 2. Gizarte zibila antolatua eta presio positibo bat egiten. Hor, jendartean dago, hitzaldi hau ere erreferentzia bada. Hor dagoen gogoa eta dagoen ahalmena antolatuta hitz egin dezagun argi. Indar politiko, linguistiko eta sozial bihurtu. Badira adibide batzuk, Katalunian egon dira batzuk, orain ez dakit non daude, baina hor egon dira, eta bar. 3. Arnasguneak. Horretan Iurrebaso naiz. Esan nahi dut, arnasgunen estrategia zorroztu behar da, zehaztu behar da, hemen gaude arnasgune izan daiteken azpeti honetan, adibidez, da egia da zuk diozuna. Ez dugu garatu politika praktiko bat, inon, etorkin horiek ekartzeko, harrera eta bar, adibide bat. Hezkuntza, klaro, errebisiatu behar dela, dudarik gabe. Baina presio hori ez bakarrik Madrilera begira, Parisera begira, edota presioa egin behar da alderdi politikoei zuzendua ere bai. Eta bertoko, nolabait esan, alderdi politiko abertzale konsideratzen dugun horien gainean egin behar da presioa. Niri bihotzeko mina ematen dit ikusteak EAJ eta Bildu ez direla gauza funtzionarioen politika konkretu bat euskararen aldekoa adosteko. Eta hortik atera dezakedan ondorio bakarra da EAJ ari dela jokatzen PSOE aliatu hartu eta instituzioetan mantentzeko helburuarekin. Da hori ezin da onartu. Esan nahi dut, helburu estrategiko bat gure herriarentzako ezin da bilakatu alderdiaren interes partidista konkretu batzuren mende
jartzen den zerbait. Nik uste dut hori larria da. Modu logikoan, arlo honetan da beste batzutan, logikoana litzateke gehiengo handi bat konformatzen duten EAJ eta EH Bildu ados jartzea. Bi horiek, minimo. Ez dut PSOE sartzen, badaki debatea dagoela hor. PSOE oso zalantzasko posizioetan ikusten dut, bereziki Euskal Herrian, euskararekiko, ego Euskal Herrian. Beraz, horretaz asko hitz egin beharko genuke. Baina elementu horiek ja lan arlo konkretua dira. Badakit, eskara ados egongo egunean, baina hasi beharko ginateke adostasuna lortzen dugun mailan gizarte zibil antolatuan halako gauzak egiten. Xabier, erantzeko zen nahi baduzu. Ez bakarrik gauzatxo bat, hiru aldiz esan du erregularizazioarena, nik uste dut ez duela ondo planteatzen. Baina, ez duzula ondo planteatzen erregularizazioarena. Ez da 35.000 botatzea. Erkidegora etortzen da urtero 25.000. Erkidegora, 25.000. Eta 2 urtetan prozesu geldoan, 3 urtetan erregularizatzen dira. 3 urtetan. Orain zer gertatu da? Orain gertatu da, behar bada, patronalak esan diola Sánchezeri gauzak aldatu baino lehen, hartu ditzala beste 5.000. Eta horrela da, funtzean. Baina bestela, guri 25.000 altzen zaizkigu, pin urtero, eta horrela doa azkenengo 6 urtetan. Horrek erregularizatu egiten dira, eta hau bakarreta beste gain regularizazio bat. Baina, beste gauza bat, esan da, migrazioen inguruan da oso importanta da. Migrazioa beti baldintzatzen du bai osaeran eta bai kantidadean, hartzen duenak. Migrazioa selekzionatu egiten du hartzaileak. Guk esaten dugu ze premia daukagun, da horren arabera ze gehiendek etorri behar duen. Baina, erabaki individualen bitez. Etxe baten etortzen emakume bat, ikusten du albokoak eta esaten da, nipe bai, eta nipe bai, eta nipe bai. Hau da, metaketa izaten da, prozesu individual baten ondorioz. Carmelo erantzuna izan nion, ala gogoa joan zaizu. Bai, bueno, debatean beste pausutxo bat emateagatik. Begira, claro, badatoz Europara, nahiz eta Europa nahi ez, Afrikati datoz Europara. Milaka eta batzuk bidean gelditzen dira. Badatoz Euskal Herrira, etorkinak, claro, egoerak horrela markatzen duelako. Kontua ez da etortzea, ez etortzea. Kontua da nola erregularizatu, nola integratu eta nor integratu. Hori da kontua. Orduan, guk hor momentuz Euskaldunok ez dugu ez hitzik, ez parterik horretan. Hemen daukat regularizazio prozesuaren arautegi guztia, oso komplikatua bide batez esan da, ezta? Eta hori da kontua, baldintza direnak, eta baldintza hauek bardin aplikatzen dituzte Madrilen, Murtzian, Euskal Herrian, hau da, Euskal Herriak hor ez dauka inolako konsideraziorik, ez hitzik, ez konsideraziorik. Orduan, hori bat, eta bigarrena, noski, gobernuak egin du hori enpresario batzuk bultzatuta, badakigu. Etorkinak ez dira regularizatzen, nire susmoa da, eskubidea dutelako, bizitza duin bat eduki behar dutelako, eta etorkinak politika neoliberal hauetan dira esplotaziorako tresna bat. Eta enpresariok oso posik hartzen dituzte prekarioan dauden etorkin horiek. Nahi duten bakarra da garantizatu bermatu hemen jarrituko dutela esplotazio horrekin jarraitzeko. Enpresarioi eta PSOE gobernuan hor konponbari Anton segertatzen da euskararekin, euskal nazioarekin hor konponbari Anton. Orduan, errealistak izan behar badugu azterketa egiten izan gaitezen errealistak arlo guztietan. Hori da etorkin politika estatu Espainiarrean
eta Espainiako eta Euskal Herriko enpresario batzuk daukaten politika. Hori horrela da. Beraz, guk izan dezakegu aukera eta behar dugu bultzatu erregularizazio prozesu horiek bertotik idatzeko eta berton baldintzak jartzeko. Besteak beste disparate bada pentsatzea azpeitira etorkizunean etorriko diren etorkin horiek harrera egoki bat izatea zehaztuta Jonek esan duen bezala eta besteak beste euskara ikastea planteatzea helburu bezala, baldintza bezala hemen residentzia finkoa lor dezaten, da nik ez dut uste disparatea denik. Noski, regularizazio honetan ez da planteatu ere egiten hori. Ez dugu guk egiten regularizazioa, da egin behar du. Listo, erantzun egin dira. Plano ezberdin joan. Vale. Aurrera egingo dugu orduan. Pixka bat hitz egin dugu hizkuntz politika, hartu beharreko neurriez, eta politikan argi dago, erabakiak hartu beharra dagoela euskarak bizirik iraungo baldin badu, baina pixka bat horren komunitate estrategiaz galdetu nahi nizuen, politikan bakarrik ez komunitateak ere badauka zer egina, ezta? Zeintzuk dira komunitate estrategiak jarraitu beharrekoak zuen ustez, euskararen biziberritzeari begira? Bai, hemen plano desberdineko kontuak daude, ezta? Gu intuitzen ari garen komunitate estrategietako bat, dut izan behar duela, aro berri baten gaudenez politikoki eta nahiz da oraindik aro berri horren aukerak ez garen aprobetxatzen ari. Baina uste dugu lekua dagoela momentu honetan Euskal Herrian, hutsune bat eta leku bat badagoela herrigintza eta euskararen mugimendu zeharkatzaile desberdin bat sortzeko, euskararen doinu propioak gizartean planteatuko duen mugimendu soziala dimentsio hori hiperrindartzeko, baina hori aparte utzita igual gauza txikiago eta zehatzago eta igual kolore pixkat gehiago emateko gaiari. Eta ari gara pixkat pentsatzen eta hitz egiten ere bai batzukin kontu honetaz, ez da erdigunekoa, baina ez da hain txikia ere. Eta da, hemen datozkigun migratzaileen artean kopuru, esanguratsu bat, bintzat aipagarri bat, da aldi berean hizkuntza edo herri minorizatuetatik datorren. Adibidez, datozkigun magrebtar gehienak marokoarrak dira, eta Marokotik datozen kopuru esanguratsu bat Amazigh hizkuntzetako riftarrak eta barnekaldekoak dira. Ez hola euneko 10, ez euneko esanguratsua. Milaka eta milaka Amazigh hiztun ditugu hemen, ez da? Eta haiekin horrexe hitzaldi, haiek antolatutako hitzaldi batean eta pixkat ideia atera genuen, eta ari horretatik tiraka apur bat hasita gaude, ez esatea. Guk euskaldun moduan behar dugu eta nahi dugu hemen dauden Amazighak euskarara hurbiltzea, orain arte egiten dela modu sendoagoan. Eta aldi berean, hemen dauden Amazighek ere, behar dute eta gustora hartuko lukete haien hizkuntza ere minorizatua izanik, eta haiek hizkuntza minorizatu batetako diaspora izanik, hemen haien hizkuntzei ere nolabait aitorpen egitea. Eta, zertik ez dugu aliantza sortzen. Nik komentatu nien zen, segurezko guk beharko duguna hemen dagoen Amazigh migratu herriaren interlokutu ere izango den antolakuntza bat. Eta momentuetan egitea hori falta zen, daude bi elkarte, hirugarrena sortzen ari da, baina oraindik ez dute haiek benetan haien jendearen da besteko indarrik. Baina indarra duten garaian, esatea, guk bai gizarte zibil bezala, eta baita ere udal eta inkluso jaurlaritza bezala, gu prest gaude zuen hizkuntzen hemen funtzio batzuk emateko, txepetxek hizkuntza bakizue funtzioetan gradatzen zuela. Hizkuntzaren funtzio nazionalak, hizkuntzaren funtzio lokalak, hizkuntzaren funtzio familiarrak, profesionalak eta pertsonalak. Hemen, bibala ondo berri dugu haien hizkuntzen funtzio pertsonal eta familiarretan eta beste funtzio batzuetan ere lekua izan dezaten
Eta behar da gure eskoletan amazik hizkuntza ere landu dezare, bereziki. Eta berean, trukean, urbildu zuek baita ere, zuen jendea, ez? Geurera, ez? Beste populazio bat esanguratzua da kitxua, bai? Hemen dauden Latinoameriketatik, ez zain beste, baina ekuadortarrak asko dira, eta ekuadortarretan kopuru esanguratzuak kitxuak dira, bereziki Otabalako jendea eta bar, ez? Beste batzuk ere badaude, txikiagoak, Guarani komunitatitxo bat badago, eta bar. Baina, bueno, hasi daiteke olako aliantzak planteatzen, ez da? Hemen hizkuntza asko biziko dira. Hizkuntzen ekologiak esaten dut, hau ere kontunt eta xamarra da, baina esan egingo dut, ez da? Hizkuntza ekologiak esaten duena da, eta guk hori euskaldunok oso ondo ulertuko dugu, eta momentu honetan lur honetan hizkuntza asko daude. Hizkuntza guzti horiek lur honetan daude, nunbait eta noizbait, hizkuntza horiek lur batean beren funtzioak erreproduziko aukera izan dutelako. Horregatik bakarrik daude. Hizkuntza batek ez baduka bere funtzio nagusiak erreproduzitzeko gune eta lur batzuk, esagertuko da. Odore esatean, lur honek hizkuntza asko ditu. Bere funtzioa, bere erreproduzioa ziurtatzeko funtzio batzuk betetzea lur honetan euskarari dauke. Euskarak lur hau bakarrik baitako. Hau da, lur honek hizkuntza asko dauzka, baina euskarak lur hau bakarrik dauke. Orduan, gauza batzuk ulertu daitezke, eta orduan funtzioa, beste hizkuntzak ere neukietzak funtzioak, baina funtzioak erradatuta daude, eta funtzio ekizak hori euskara dauzke, eta hor usteot daukaguna baina oso zelkarrezketa interesantiago sortu dezakegula, baina guk hortarako behar dugu haiek ere antolatuta egotea. Momentuz ez da edo gutxi antolatuta da. Badaude elkarteak, baina daude elkarte txikiak eta baina haien antolakuntzei laguntzen badiegu baita ere, buktot etorkizunean joan litekela, aliantza interesgarritu sortzen. Adibide bat jartzegatik, ez? Zein izatekin komunitate estrategia. Zuek besteok ikusten duzu estrategiarik landu daitekeen alaberek esan dagoarekin konforme alditu zareten. Konforme? Konforme. Bale, beste galdera bat egingo dizuet orduan. Bueno, egin beste. Bale. Bueno, zuen ustez posible alda norbait hizkuntza gutxitu batean integratzea, hizkuntza horrek arnasgunerik ez baldin badu. Hori, zezenlariak esan zuena, ezin da izan da gainera imposiblea da. Hau da, azken finean pertsona bat integratzeko bakaren bat bai. Beti eman daitezke ibilbide oso bereziak edo oso pertsonalak. Baina hizkuntza batean integratzeko hizkuntza horrek bere inguruan dominante izan da. Eta hori da, behar bada, asko horreri eman behar dizkiogu eserra baterako teorikoki egin bat eta horren inguruen ikerketa egin behar dugu, ze argi dagoena da beste gauza bat. Zorionerako edo zoritzarrerako guk ez daukagu eredurik kopiatzeko. Guk ez daukagu inon, gure egoeran dagoen beste herri baten evidentzia empirikorik. Begiratzen dugu Kataluniara, eta Katalunia ez da gure izpilua, ez da eredua. Beste gauza bat, Katalunia gauza batzuk ondo egite badituzte, karbitzagu. Baina ez dauka zer ikusirik egoerak gurearekin. Orduan, hau da ikertu behar duguna. Guk honelako elementuak ikertu behar ditu. Eta honetan sartu behar dugu, pentsamendu asko, teorizazio asko, ikerketa asko, eta edo egiten dugu, edo ez du inork egin. Xabierrek esan duena, esanguratzu da eta hola da, segurezko zoritxarrez hola da, ez da. Momentutan gu bagara, beste askoren erreferente izaten ari gara. Hizkuntza minorizatuz josita dagoelako, eta lehen esan badugu, azken 70 urtetan, munduan praktikamente ez dela egon gure bezalako kasurik, hau da, estatu propiorik izan gabe, behintzat galera zentzu batean galgatu, eta zentzu batzuetan bakarrik, baina alderantzikatu duen kasurik praktikamente ez dago. Orduan, gu bai gara referente, baina guk zoritxarrez ez daukagu referente. Garai batek, Israeletik ikarri zein ideia batzuk,
Kataluniatik ekarri ziren beste batzuk, baina idea solteak. Baina paradigma oso moduan, ez daukagu, gu experimentatzen ari gara, ikasten ari gara. Eta horregatik, bai, ikuste Xabierrek esan duenaren garrantzia, ikerketaren garrantzia, eta gure pixakari gara planteatzen, ez da. Herri egiten gaituzten zuntz nagusien ikerketa herri honetan, izan da gure ziklo autonomiko honetako utsunerik handienetako. Aitortuta ziklo autonomiko honetan gauza batzuk ondo egin direla eta txalotu beharrekoan direla, baina ikerketa politika izan da gure utsune nagusietako. Ikerketa politika bat gauza hauetaz, esaten dira. Gauza hauetaz, gure gauzetaz, jendeak ikertzen du modu erabat atomizatua, ez dauzkagu unibertsitateak koordinatuta, ez daukagu ikerketa zentro potente bat, hor, izan dela gure utsuneetako bat, eta horri, orain aukera bat uste dut badagoela, Eusko Jaurlaritzak lehen aldiz sortu du ikerketa kontseilaritza bat, edo sailburu, nolabait unibertsitatea eta hezkuntzatik atera, ikerketarako sailburu bat sortu da, eta uste dut aukera dela, hau ere planteatzeko, ez da, guazen nengoz serio hartzera, hemen daukagula herri bezala gauza eta izugarrizko desafio dauzkagula, gainera mundu mailan erreferente gara, ez daukagu gauza askotan nola begiratu, goizen serio ikertzera. Eta ez da, unibertsitatea barkatu esatea baina ez da serioa. Ez da, ni barroan nago, baina ez da hau behar duguna. Eta gainera unibertsitate zatikatuak, eta bakoitzak egiten du doktoretza alduen moduan, eta ez daukagu hori ondo antolatzen. Nik uste hemen azpimarratu nahiko nuke Jonek oraintzu esan duen gauza pare bat, ezta? Nik uste ondorio larria da eta benetan seriotan hartzeko ziklo oker espanago, ziklo autonomiko honen defizit handienetariko bat, edo esan duzu, da herri egiten gaituen edo egin behar gaituen zuntz horiek ez osatzea, ez da? Hori da daukagun premia orain zeintzu dira herri, nazio, Euskal Herri egiten gaituen zuntzak eta nola lortu nik uste garrantzitsua da. Bestalde, erabat ados nago, unibertsitate publikoa eta lehenengo pribatua deustun ikasi nuen espedientatu ninduten arte, behintzat. Eta gero, 40 urte luze eman ditut Euskal Herriko Unibertsitate deitzen den horretan publikoan, eta nik uste ez daukagula unibertsitaterik Euskal Herrian, hori hola da. Gauza diferentea ditugu, ni beste oso pozik ibiltzen naiz Mondragon Unibertsitatean, azken aldian, antolatzen dituzuen hainbat jardunaldi eta parte hartzen da bat. Baina hemen ez daukagu unibertsitate eta ikerketa zentru propio eta ondo estrategikoki gidaturik, ez da? Bueno, asko hitz egin daiteke horretaz. Baina, ni nahiko nuke tonu dramatikoa nolabait gainditu nahian eta perspektibak ikusi nahian, nahiko nuke azpimarratu ere gauza bat, Jonek apuntatu du apur bat, mundu mailan, begiratzen gaituzte eta eredutzat ere batzutan, esan duzu, hartzen gaituzte euskararekin egin duguna, da lortu duguna, eta bar, hola da. Nik uste dut, baloratu behar dugu euskarak berak daukan barne prestigioa esango nuke, daukan indarra, Mitxelenak aspaldi esaten zuen, ez da, hemen miraria da nola mantendu den gaur arte euskara, jasan duen guztiarekin, ez da. Bueno, indarrak badauka, hau da, euskara badauka barne indar bat, kalitate bat, badauka garapen bat, gauza batzuk ondo egin dira, edo, guztion artean lortu dugu hor vektoreak elkartuz, euskara bera, hizkuntza bezala maila badauka, eta nik uste kualifikazio bat badaukala, hau da, gauza dela
gauza dela, zuntz horiena artean aurrera egiteko. Nik esango nuke momentu honetan hor gaudela, herri mailan ikusten da mugimendu bat, halako indar zibil antolatu bat antolatzen hasteko modukoa behintzat, ni desietan hau, hori gauzatu dadin da ikusteko, eta elemento batzuk baditugu nik uste animoa hartzeko, indarra hartzeko, eta horretan abiatu beharko dugu. Eskerrik asko hiruroi, aipatu duzu, Carmelo, nahikoa egoera dramatikoa daukagula aurrean, aipatu duzue, planifikazio linguistikoa falta dela, komunitate estrategiak landu behar ditugula, milaka gauza egiteko daudela oraindik, ikerketa behar dela. Baina, danak hemen etxera pixka bat, positibismo pixka batekin joateatik, hitzaldi honen izenburua nola den inmigrazioa eta euskara aukerak eta erronkak, erronka pila bat aipatu dizkidazu, baina aukeraren bat edo argizpiren bat botata joango alzarete etxera, mesedez. Bai, nik zuen baimenaz, eta hola, amaitu egingo dut. Nik bi hiru adibide konkreto eman nahi nituen, animoak apur bat, tonu positibo horretan jartzen saiatzeko. Orain gutxi gertatua dira Bilbon Indautxu. Bilbo ezagutzen duzuenok, badakizue zer den, Indautxu osoa, soziologia, eta sartzen gara lagun bi taberna batera. Indautxuko soziologia hori bete-betean daukan taberna da, baina sandwich pintxo osoak egiten dituzte eta noizbait zinetik irten da joaten gara. Emago dute referentzia zelakoetan interesgarria da. Alameda deitzen da, taberna txiki bat, alondegi ondoan daude eta alako pintxo berezi batzuk bilbotarra, bilbaina da, edo deitzen dira, egiten dituzte. Sartu ginen, da gure artean, euskaraz mintzatzen dalako batean, dator kamarerua eta inok ez du espero kamarero euskalduna izatea, da orduan. Berak ere, que os pongo tal, esaten diogu erderaz. Da, kamareroa hurbiltzen da, tragoak ateratzean, da esaten digu, zergatik ez didazue euskaraz, euskara jatorrean, zergatik ez didazue euskaraz egiten. Eta gupizik euskaraz egiteko eta hau da bestea eta zer da. Ni Kaditzekoa naiz, esaten digu, Kaditzekoa. Eta duela urte batzuk, eta horren nintzen ona, eta ikasi duzuela euskaraz. Da euskara egiten zuen Bizkaiko, kostaldeko, herri ezagun bateko tonuaz da azentuaz. Eta bai, ikasi du, da nola, begira. Joan nintzen lan egitera eta bizitzera Lekitxora, eta Lekitxon ikasi dut. Eta orain jarraitzen duzu Lekitxon ez, orain Barakaldon bizi naiz, da zera baina desietan egoten naiz, euskaldunak agertzeko eta zera. Orduan, baldintza konkretu batzutan, Lekitxo bat, azpeiti bat, ondarru bat, az gaitezen botatzen. Hori gertatzen da, eta gertatzen da, hor aurkitzen duelako euskara, eta euskarak baduelako prestigio bat ere, maitasun bat provokatzen du jentearengan, eta nik uste euskaldun jenteak ere ahalmen hori badukura. Da, hortik aurrera, iaia lagun egin ginen da. Bigarren adibidea eta honekin amaitzen dut. Guk hitz egiten dugu orain, etorkinei buruz, migrazioak, gu geu izan gara migranteak. Gu geu, gure familian, landa eta mendibetarrak beraurkitu egin ditugu, beraurrenaldia pasata gero, Estatu Batuetan, Kuban, Argentinan eta Filipinetan. Landak Filipinetan, Argentinan eta Kuban, marinoa zirelako, gure arbasoak, angelitu zirenak, eta Estatu Batuetan hartzain joandako mendibeak. Ni landa mendibe naiz. Mendibetarren artean, danak ikasi zuten mendian egon arren, ardiekin, denbora gain eta ikasi zuten inglesa.
ez perfekzioz, baina ikasi zuten, baldintzarik okerren eta zergatik, ezinbesteko zitzaielako. Orduan, etortzen ziren hori bai 3-4 urtean behin, eara, uda pasatzera, oporretan, da bat, da egiten zuten, mantentzen zuten euskara, bere azento amerikanoa eta konzeptu, karroa utzi dotor, karroa zen autoa, ez da? Utzi dotor da bar, baina mantentzen zuten. Bueno, handik urte batzuk pasa, haiek hil ziren, eta etorri zaigu Estatu Batuetatik eara, bere referentzia ez geneukan lehenguzu bat. Steve Bruce Mendibe. Hemen da Esteban Mendibe. Bueno, euskara ikasi du hemen, primeran. Egundoko gogoa zukan bere sustraietara joan, eta euskara ikasteko oinati dabar da gero ikasi du, eta orain euskara egiten du, bueno, Euskadi Irratian 2 edo 3 elkarrizketa luze egin dizkiote eta hemendik ere ibili da. Laster etorriko da, orduan. Hori da euskara daukan ahalmena ere. Baldintza konkretu batzutan nik uste horrekin kontatu behar dugula. Eta mundu mailan nik aurkitu dut, maila akademiko eta politikoetan, prestigio bat baduela, aspaldiko urteetatik. Orduan, bidea egin dezagun aldeko elementu horiek ere kontuan izan da, nik uste dut. Nik bakarrik osatxo bat, eta uste dut hori landu behar dugula, eta da ikusi zer gertatu zen, estatutik etorri zen immigrazioarekin, eta zer nolako faktoreek eragin zuten onerako eta txarrerako, baina prozesu horretan, eta aztertu ia gau hori faktore horiek nola dauden zenbatean orduko eredua replikatu daiteke, zen ikustut eredu hori oso arrakastatua izan dela. Hau da, ikusten badugu, arrakastatua izan den punturaino, hau da, ezin duguna da pentsatu, eguneko euskara ikasiko zuela, baina, zango dut, ikusten badugu, 3 saltotan jendeak egin duela baserritik fabrikara eta handik unibertsitatera, nolabait, ia zeintzu faktorek lor dezaketen horrelako zerbait egungo egoeran egitea, hori aztertzea uste dut oso importantea dana. Zeintzu diren aurguneak, zeintzu diren indarguneak, eta hori ikertu eta ikertu. Bai, nik ere, gaixkatu horretan bukatzeko, oen dela gutxi egindako elkarrizketa batean aipatu nuen, ez da? Uste du, badaudela datuak pentsatzeko handia datorkigula. Baina, lehen ere handiak egindako gara. Nik uste hori dela gure heldulekoa, handia datorkigu segura asko, baina lehen ere handiak egindako gara. Azken ziklo honetan handia egin dugu, aurretik ere, ez dakizkiguna ere, baina bai, badugu, ez da? Gustatzei bete aipatzea, eta bat da Laster 500 urte apaiz batek, Desparpa Josoz poema erotikoak ere liburu berean idatzi zituenak, ez da? Euskaraz idatzi zen lehen liburuan, esan zuen, Euskara jalgiadi plaza. Euskara jalgiadi dantza, ez da gotza bat, dantza. Ez gara esatuko hor, Euskara abil mundu guztira, ez? Oso, benetan ederra da ikustea, oindara 500 urte, persona batek idatzi zituen lehena oraindik ere ze aktualak diren. Eta hortantxea lehena. Eta, izango da zehoz ez da. Eta gero, migratzailei begira, uste dut, gutxi egipatu dugula, migrazio prozesuetan, dagoen zenbait egoerarekin empatizatzeko geuk ere herri bezala izan dugun ibilbidearekin eukin izategun ez da bantaila, ez? Baina badugu begiratu bat behar bada, ez da? Zailtasunak izan dituen behintzat hizkuntza eta identitate aldetik beti burukan ibilbidean herri batek ere sortzen duela memoria bat, imperio batek ez daukana, ez da? Gauza asko ez da euskagu, baina hori behar badago, ez da. Oantxe, horretik esan diot bere hitza hartzeko gogora
Olako dezima batzuk idatzen dituen mexikar batentzat gazteleraz, eta begira, gaurko maingurua gazteleraz bukatzen ere, handia izango da, baina halaxe egingo dugu. Eta horietako bat zen, poema zetorren, mexikonari hitz egiten ari nintzaion, eta poema zetorren, nola pixkat, nola abentura bat izan den, ez? Geure ibilbidea, ez? Abentura kolektibo bat, eta momentu batean esaten du, la aventura milenaria se ha destilado en lengua. Vasto tesoro que hoy mengua por tendencia planetaria, donde es tomada por paria y sufre sutil violencia. Pero justo esa conciencia de ser también perdedores nos une a otros dolores que gestan la resistencia. Eta nik uste gauza batzutan galtzaile izan garela, eta justo esa conciencia de ser también perdedores nos une a otros dolores. Eta hori badauka gure gurean. Zer guarita, erresistentziarako duinu honekin joango gara beraz etxera. Eskerrik asko hiru hizlarioi gaur Azpeitian gurekin izateagatik.